now we stand here as men who refute their Jewishness and the Holocaust being hijacked by an occupation which has led to conflict for so many innocent people. Whether the victims of October the... Gabon deizuela guztioi babai, Oskar sariak estatuatxoak baten eta bestean akaso Oppenheimer hain garaile atera izanak beste batzuri zer pentsatu emango tezien, tira, gauza bat ala beste, eskerrak Palestinaz hitz egiteari ez dioten utzi, non? Eta estatu batuetan. Ez dizuegu ezkutatuko Barbik hainbeste izendapen eta abestiagatik, ongi merezia jasotako estatuatxo bakarra, baina aizue, garaiak aldatzen ari ote dira, bomba atomikoaren sortzaileen eta horren auzi filosofikoak batetik zein, ez dakit, gizarteak aso pixka bat matxista den honi buruz egindako bestelako hausnarketak, tira, zer esan ematen du aktualitateak eta gunoski horren baitan martxan joango gara, baina martxan datorrena. Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Aupa zue! Ikusten duzue munduan zehar korrika martxan dela, gu ere bai errepidera bagoaz eta aizue, zuen ustez zein da korrikako abesti honena? Edota zeintzu gogoratzen dituzu edota zein da martxan korrikan tipi-tapa aritzeko euskal abesti honena? Horrire, helduko dugu. Eldu da guztion andereñoa, adi pasatuko dut zerrenda. Jesui, mademoiselle, olala, fati den soinua zabaltzen dut mundura. Guztiok bat egitea ezinbestekoa, bakoitzaren nortasuna errespetatzea. Motorrak arrankatzeko momentuko aukera, gurea, herrikoa, korrika. Tipi-tapa lortzen merezi duguna, martxan jartzen hasteko egin zazuklika. Ez dugu presarik helburu argi dagota, pausuz pausu, gure ritmora. Ez dugu aztuko ez, martxoaren 11 dela gaurkoa eta Hego Euskal Herrian bereziki Espainiako estatuan gaur lerroburu nagusiak baita azken orduotan ere martxoaren 11ko Atotxako Madrilgo tren geltoki nagusian izandako atentatu horien harira etorri da. Eta ez da ez gutxiagorako ze 20 urte pasa diren arren zenbait eztabaida edota joera politikoek bere horretan segitzen dute eta gainera atzera begiratzeko inolako asmorik gabe batez ere eskuinari dagokionean. Edo nola ere, kronologia gaur albiste dugu eta kronologia horretan memoria historikoaren ariketatxo labur bat egiteko parada hartzea erabaki dugu. Eta zentzu horretan urte batzuk atzera eginaz, gogorazteko ez dakit kapitulu batzuk izan ditzakegu lehen lerroan. Besteak beste, orduan, hasiera batean eta erakunde armatuari egozten ziolako orduko Aznarren gobernuak Atotxako tren geltokian gertatu zen atentatu handi ura. Baina horren inguru marian, bai edabideek, bai iturri ezberdinek, beste ikerketa bat abian jarria zuten, baina zentzorretan Aznarren gobernuak etzion jaramonik egin nahi izan, besteak beste, gainean zituzten hauteskundeak tartean. Zer gertatu zen une haietan? Eta izan etzela, noiz jakin zen, edota noiz hasi ziren aitortzen edo publiko egiten edabide, ordezkari instituzional, ordezkari politikoak? La izquierda abertzale no contempla ni como mera hipótesis que ETA esté detrás de lo ocurrido hoy en Madrid. Edo nola ere, halako adierazpenek ez zuten nahikoa baliorik edo pisurik, ze edabide Espainiarren gehiengo zabalak baita ordezkari instituzionalek ere, etari egozten segitzen zioten. Iturri edota bide islamistak baote zuen nahiko pisurik tira. Ingurumari horretan oraindik ere oihartzuna duten Ibarretxe lehendakariaren adierazpenak etorri ziren. Jamás se le ocurriría matar ni extorsionar a nadie.
No son vascos, de ninguna manera, quienes cometen estas atrocidades. Son simplemente alimañas, son simplemente asesinos. Urteak igaro dira, 20 urte, 2 hamarkada igaro dira, baina zenbait kontu erabat argitu gabe daudela esan genezake eta biktima hainbatek aitortzarik gabe segitzen dute. Horien adibide larria, gorria, Angel Berrueta eta Sendiarena da. Preguntar a los otros nada, vamos a matarle a ese hijo de puta. Entraron en la tienda, mi marido se encontraba solo. Eta gogoan izango duzue, polizia espainiar batek bere emazteak eta semeak Iruñerriko honekin egin zutena. Aitortzari gabe segitzen dute, baina ez dira bakarrak, izan ere urte guztiotan ez da ez ikamika eta polemikarik falta izan. Pilar Marjon, hain zuzen ere, martxoaren 11eko gertakari hauen biktimen elkargoko ordezkariare izan da urte luzez eta 20 urte pasata, oraindik ere honela segitzen dute. Que hemos pasado de que el 11, el 12, el 13, todos íbamos en esos trenes a que nos han dejado absolutamente solos y abandonados a los que sí íbamos en esos trenes. Eta ingurumari honetan alderdi sozialistaren eta alderdi popularraren arteko tensio hori goraka dagoela esan genezake Espainiako estatuari begira jartzen baldin bagira eta ziklo elektoral ezberdinak tartean egon da, mahai gainean ditugu osagai guztiak batean zein bestean batak bestari gauzak leporatzeko. Zentzu horretan, Zapaterok eskainitako elkarrizketa honezkero bolo-bolo, sare sozialetan, Zapaterok eta erakundeari buruz hitz egiten du, martxoaren 11eko gertakariei buruz baita ere, baina interesgarria da Euskal Herriari buruz eta Euskal Bake prozesuari buruz, Espainiako presidente izandakoak egindako baieztapenak. Fue un final desde la política, con diálogo. No, yo siempre supe que era para siempre. Tenía la convicción, me aseguraron que era para siempre. ¿Quién se lo aseguró? Me lo aseguró la banda terrorista. Me lo aseguró. ¿Alguno de sus líderes? Su cúpula. Hubo gente que está en Bildu que trabajó intensamente. A mí, ¿por qué me va a importar la verdad? ¿A quién importa la verdad? Cuando se dice la verdad hay que decirla. Cueste lo que cueste, pues claro que sí. Eta ez dakit halako ariketa, gardentasun ariketa eginaz, Zapaterok argi eta garbi hitz egiten du, baita orduan auzipetutako Batasunako ordezkari edota egun Bildu alderdiaren edo mugimenduaren baitan izan daitezkeen referentziazko ordezkari politikoak. Lo hicieron. Trabajaron casi en complicidad con una parte del gobierno y con el gobierno, y por supuesto con los mediadores, y con el IRA, y con el Sinn Féin, con Tony Blair, con Jonathan Powell, que ayudaron. Todo era una tarea progresiva de persuasión. Y ahí estaban buena parte de los líderes de aquel entonces Batasuna, muy especialmente después de la T4. ¿Y hablando de Arnaldo Otegi? Sí, entre otros, sí, no solo. Sí, claro. ¿Y cómo no voy a creer yo en el diálogo? Tipitapa, tipitapa. Tipitapa, tipitapa. Tipitapa, tipitapa. Aupa zuek. Gora terraza euskalduna. Las cosas que estén bien, gora terraza euskalduna.
2019. Korrika, excuse me. Eldu da guztion andereñoa, adi pasatuko dut zerrenda. Jesui mademoiselle, olala, fati den soinua zabaltzen dut mundura. Guztiok bat egitea ezinbestekoa, bakoitzaren nortasuna errespetatzea. Motorrak arrankatzeko momentuko aukera, gurea, herrikoa, korrika. Tititapa lortzen merezi duguna, martxan jartzen hasteko egin zazuklika. Ez dugu presarik helburu argi dagota, pausuz pausu, gure ritmora. Gure ritmora. Zure, gure ritmora. Gure ritmora. Fermin, nola da, txau. Gure ritmora. Klika, korrika, klika. Gure ritmora. Klika, korrika, klika. Korrika! Jaira, beroa, oraingoa, bero. Eta alaxe korrikaren doinu artean segituko dugu gaurko saioa, baina izue, guazen Iruñe aldera, gure bidali berezi Iruñe astitzen gana, izan ere korrikako soinu bandak, oinak dantzan jarriko dizkigutenak. Iruñe, hasteko eta behin ondo baderitzuzu, badakigu zure ranking horretan, lehena, honezkero pleiatu dugula, ez dakit dantzagarriena deritzuzulako, ez dakit bihotzera bereziki heldu zitzaizulako, zein da zure analisia? Kaixo, Gabon. Bueno, nik uste dut korrikaren abesti ofizialekin nolabait esatearren, ze askotan ere beste abesti batzuk ditugu ere buruan korrikaz hitz egiten dugunean, korrikaren inguruan pentsatzen dugunean, baina ofizialetan zentratuta, nik uste dut hor bi modutara analizatu daitekela. Berez, abesti bezala ez, ze musika estilo, letra, ritmoak, eta gero beste irizbidea da ea korrika egiteko motibagarria den. Eta bi horiek betetzen dituena da hori klika korrikaren abestia, Mademoiselle La Furia eta Fermin Muguruzarekin. Eta hori entzun berri dugunez, badakit rankinean bigarrena akaso, bihotzera gehiago heltzen zegulako, egaz egitera ere gonbidatu gaitzakeelako, hitzekin akaso, Iruñe? Hori hirugarrena. Bigarrena, bigbainatena. Hori da, bigbainatena. Edo nola ere, Iruñe, bai, esan. Azken finean, niri iruditzen zait izan dela, orain arte gonden korrikaren abesti onena, bai letrarengatik, egiten duen kritikarengatik, bideokliparengatik ez, grabatu zen garaian, izan zen oso buma eta egiten duen kritika sozial hori niri asko gustatu zitzaidan bere garaian, txikian nintzela, eta oraindikan hori bigarrena kokatu dut, baina hirugarrena bai hitzekin. Eza, eta hor, nik igandero bideo bat argitaratzen dut YouTubeen, atxaldeko 7 eta 19, beraz badakizu, ikus entzuleak, badakizu YouTubeen sartu, arkakuso bilatu, eta promo honen ondoren, bai, jarri nuen hitzekin hirugarrena, ze akaso ez da erritmoarekiko korrika egiteko supermotibagarria, baina bai lotzen didala korrikak sortzen diran beste gauza batekin, dela emozio batekin unkitzen nagoelako eta azkenean ekoizpena eta bideoklipean agertzen diren batzuk ezagutzen ditut lehengusina eta lagunak ditudalako. Tira, azalpen hauek entzun da, aitortuko dizugu, Ferminen bigbainat alde batera utzi dugula, akaso gehi genuelako, lehenari paso manda, beraz, hirugarrenari tarte egingo diogu, Iruñek aurre hartu dugu gainera, eta bere buruari olako autobomurako tarte hartu du, baina tira, lehenengo bazen hitzekin berreskuratzera izan ere, ziur askok, kazetariok, saretan gabiltzanok, akaso buruz kaseta dukagu guztia, baina pantailaz bestalde zaudetenok, beste milaka egiteko izango dituzuenez, guk hemen zerbitzua eskainen edizu. Ez egon atertu zain
dakit, kantari eta guzti Iruñe, badakigu unkituta zaudela, honezkero motorrak berututa. Ez dakit, kanta honen aipamen berezirik egin duzu ze, egia da, irudi bat berreskuratu du eta argazki horretan agari dira gainera. Euskal musikari sortzaileak, emakumeak, anari dugu bertan, Nerea Urbizu tartean baita ere, Iruñeren lehengusina, besteren artean. Ez dakit, bihotzera, heldu zitzaizun, ezta? Hitzekin, esan dugu gozunez. Bai, claro, nik lehenengo aldiz entzuten ditudanak beti eta motibatzen nau, ez nau motibatzen. Eta gero ja, urrengo entzunaldiak beti dira, letra, estiloa, eta honekin korrika egin, sentimenduetatik izango da korrika egiteko gogo hori, baina egia da, niri pilo bat unkitzen nahuela, gaur ikasleekin dokumental txiki bat ikusten egon gara, azaltzen duena zer den korrika eta bar, eta eske aguantatu behar dituen, eske unkitzen naiz, badaude urtean, 3 gauza. Iruñe, lasai. San Ferminekin batera, txupinazarekin batera, korrikaren etorrera da. Korrikarekin batera San Ferminen koetearen jaurtik eta egun hori, Iruñe, unkituko zaituena akaso Bilbo handian goazen gazte jendearen gana zen olako ezagutza maila duten korrikara, eta korrika egiteko soinu banda hoben inguruan oinarrizko galderak hasiko da eta bukatuko aurtengoa, ez dakit, gaindituko duten froga hau, zalantzak? Martxoak 14 datorren eguenan. Bueno, hasi ez dakit, baina ni zestauko naiz eta zestauti pasatzen da 21-ean. Martxoak 21-ean. Ez dakit. Martxoan? Azkenengotan edo... Bai, 14-ean. Bai. Bai, parte hartuko dut, zestauko kuadrilla erosi du eremu bat eta zestauko kuadrillarekin parte hartuko dut. Bai, noski. Seguru. Bai, betiko lez, parte hartuko dut, txikitatik parte hartzen dut bai familiako kideekin zein lagunekin, beraz, aurten be bai. Bai, noski. Baina oraindik ez dakit 6 kilometrotan. Uste dut pasadan ostiralean entzun duela, baina ez dakit oso ondo. Beraz, ez nuke abestuko zatitzaren bat, ez? Ez, vamos, ez. Ez. Bai, Arro Herri abestia da. Eta gai izango zinateke abestiaren zatitzaren bat abesteko? Momentu honetan ez, baina urrengo astean bai. Bai, arro herri dena, ezta? Zenbat irauntzen? 10 egun eta non amaitzen da? Baionan amaitzen da. Erantzunik ez, baina beno, ostegunean martxoak 14 guazun dakorrika, ez galdu? Alicia! Tira, ikusi duzu, badela lako informazio orokorra, bakoitzak gertu bizi duen horretatik, Iruñe, 2017an non zen biltzan zu? Korrikari zegokionean, akaso, YouTubeen bazen biltzan, denboraren makinan sartuko gara, zure YouTubeko azken saio honetan ikusteko aukera izango dugu, zizkamizka bat aurreratu genezake? Bai, noski! Nik ezagutzen ditudanetatik, korrika egiterako orduan erritmoa markatzen ez dituztenak dira. Egia da, Mikel Laboarena bereziki motela zela, baina akaso azken kilometro horiek unkigarrienak direnak egiteko benetan egokia izan zen, horretan akaso ados egon gara, eta gainera Mikel Laboa korrikako ahots esan dezagun urrezkoa izan da urte guztiotan. Tira, akaso korrika bizian aritzeko ez, baina bihotzean koske egiteko bai, ezta? Bai, eta lasai korrikaren zain edo korrikaia behin pasatuta lagun artea familiarekin edo geure buruarekin zerbait hartzeko eta lasaitzeko ere. Dira, edozein kasutan, zizkamizka bat, korrika gozategi, bestelako estilo bat, zuekin?
Baina Iruñek ondo esan digun bezalaxe, zeinen garrantzitsu ez bakarrik abesti ofiziala, behar bezala arineketan egiteko, akaso hain ezagun izan ez direnak, baina herri urratseko kanta ezagun bat berreskuratu du, eta ni erabat konforme teknoa eta euskaraz beti delako osasuntxua, noski baietz. Aizu, bestelako abesti gaurkoagoak, okerrez panabil ezakitetes eta untzak egindakoren bat aipatzen duzun, Iruñe, azalpenen bat? Bai, gugeu garena nik uste dut aurreko urtean pilo bat petatu zuela, eta bideoan esaten dudan bezala, uste dut korrika honetan, 23. korrika honetan, ostegunean hasiko dena, horretan ere askotan entzungo dela. Aurrera ba? Zer hori burua ustetan, erantzunik gabeko barne bidaietan, baina gaur utziko ditut mamu ilunak, piztu dezagun benetan gu geu garena. Bueno, Iruñe, edo nola ere, untza eta ETS, baina badakite untzaren abesti bat bereziki gomendatu diguzula. Korrikako furgonetakoek seguru aintzat hartuko dutela proposamen hau gaurko analisia bukatzeko. Zein da dantzagarria, motibagarria, izugarrizko desnibela daukaten aldapa horietan ere korrika aritzeko erregaia emango diguten horietako bat? Berez, jendeak esango luke aldapan gora. Baina nik gomendatuko nuke buruz bera. Ederki, badakizue, Iruñe astitzekin aukera baduzuela YouTube kanalean harakatu eta korrikari begira abestiak eta dantzarako zein korrikarako egokienak diren horien errepaso eta bilduma eskuragarri duzuela Seagapotoan sartuta. Besterik ez, Iruñe, eskerrik asko, korrika on. Zuei, eta berdin, Egin txoriak buruan, hankaka idean, nigo nahi badezu, ere gainean. Bai, hasiera asko daude, ezta? Hasiera bada zerbait romantizatzen dena, badirudi hasiera bat eta bakarra egon zela, eta hasiera guzti horietan, bai somatzen dut, zela bait, badago zerbait etengabe errepikatzen dena, eta da, eginda dagoen leku hortan ez enkajatzearen sensazioa. Eta enkajatzeko egin beharra edo nik egin nahi ditudan horrekiko aldaketa batzuk, edo nire lekua bilatu beste zerbait proposatuz. Bai, gusten duzue, korrikak badituela ekarpenak han eta hemen, eta badon opera, korrika kulturalak Euskal Herrian edatu duen bezalaxe, gaur primizian dugu berriak egindako ekoizpen. Hau, dokumental honetan norberaren opera lerroburua hartuta, hain zuzen ere Euskal Sorkuntza, Euskararen bizipenak, Euskarara gerturatu berri direnen, zein duela denbora gerturatuta ere, besteak beste Euskararen legeen edo eta bazterketen ondorioz oraindik ere borrokan segitzen duten guztien horien ahotsa, nolabait bildu, eta Oli Artolaren gidoiarekin, hementxe duzue ikusgai, entzungai, badakizue YouTube kanalean sartu eta hortxe duzue dokumentala, baina ezaztu, hemen ere izango duzuela ikusgai. Badagoela lotza hori, eza? Erratzera, edo zerbait txarto esatea, edo ergatibo bat ez esatea, badago lotza hori. Baina hori, azkenian ikasten da praktikatzen be, ez da bakarrik klase batean. Eta egiten baduzu akatz bat, inori ezagin importa, azkenian. Kontua da komunikatzea, ideiak transmititzea, elkar ulertzea, nik uste dute hori da garrantzitsuena. Uste dut eskualdun zaharrek eta guk eskualdun bihiek badugula lotxa pixkat hori.
eskualdun zaharrek behar ez dutelako ikasi, eta guk dugu ikasi dugulako. Beraz, bakotsak gure sokoan, eta domaia da. Eta elkar bizikuntza ulertzen dugu. Ez da arazorik behar ditugu denak. Eta azken finean zer den izaitea eskualdun zaharra edo eskualdun behia eskualdunak gira. Beraz, hala. Bai, klaro, beti badugu arrazoi asko aserratzeko eta borrokatzeko eta hori argita garbi dago, hori ez du bat ere hobetu. Gauza batzuk okertu dira, badakigu hori. Ez lehen eta ez orain, hori importatzen zaie oso gutxi euskara, ez? Oraindik badugu euskararen legea eta horrek ja esaten du dena, ez? Hemen, zonalde ez baskofono garen ez, ez dugu eskubiderik ezertarako euskarari lotuta, ez? Right now we stand here as men who refute their Jewishness and the Holocaust being hijacked by an occupation which has led to conflict for so many innocent people. Whether the victims of October the... Eta ez dira ez aktualitatetik urrun heldu aurtengo Oscar sariak Ameriketako Estatu Batuetako ekitaldi edota gertaera kultural edota zinemagintza industriaren egun garrantzitsuena zalantzari gabe. Oppenheimer eta Barbie ikusi ditugu aurrez aurre, biak alabiak gai aktualitate gaiei zuzenan lotutakoak gainera, eta besteak beste, Oppenheimer garaile atera den arren, aipatuko dizuegu, Barbik izan duela, bere aitortza, bere oihartzuna, eta ziurrenik arrasto utziko duena. Eta bide horretan gainera, abesti honenaren saria bintzat, etxera. Gauzak onela, denbora gainera etorri zegu, baina aipatu gabe zu utziko akaso, pixkanaka pantalla horiek Barbik dakartzan bestelako balio horiekin batera, euskaraz tira, ez dakit, baina katalanez bai, Barbie katalanez, gaurkoz bagoaz, baina badakizu bihar hemen izango gaituzuela kolpez-kolpe antenatikat, egunero bezalaxe, aktualitatea zidua, fidagarria eta gertukoa, ondo izan. M'han passat coses que podrien estar relacionades. Estàs defectuosa. Per què hi puc fer jo? Has d'anar al món real, tornar a la teva vida de sempre o descobrir la veritat de l'univers. La primera, els tacons. Has de triar la segona, d'acord? Tornem-hi. La Barbie al món real. Torneu a ficar aquesta nina en una caixa! Els humans només tenen un final. Agafeu la Barbie! Les idees viuen per sempre.